baina gauean nik Bernardo esan eta etorri behar zuena gelako zabaian agertzen zitzaidan, txiki-txikia eta irribarretzu. Xabier deituko zara, baina gure artean Bernardo deituko dizut, bale? Esan nion kontua lehenbailen argitu nahian. Etorri behar zuenak buruarekin baietz esan zidan, jakinaren gainean baitzegoen, aur bati, bi izen, jar dakizkiokeela. Igande bateko Baskalondoan izan zen, telefonoak jo eta amak hartu zuen. Haiene, egia ote, hasi zan oiuka, ziur aldaude zendagileak, hau posa. Gure ondora etorri eta Maitek itxoiten zuen aurra mutila omen zela esan zigun. Mutila. Isilik geratu ziren nire aizpak, isilik aita eta ama. Berehala hotza eta barre algara izan zen hangoa. Aitaren begiek dirdir egiten zuten eta amaren aurpegian zimun arrastorik ez. Txampan botila bat ekarri zuten eta aitak botilari kortsoa kentzeko alegina handiak egin zituen. Eskuak emozioagaitik bustita zituela esanez. Kortsoak zabaia jo zuen. Gero pareta eta nire aizpa baten platerian erori zen barre algara eta oihu artean. Denon gainetik, Bernardoren egakada txikiak entzun zitezken, ze garai hartan, nolako familia ginen jakin nahian, gure artean agertzen hasia baitzen eta harreta hondiz guri begira egon oizen. Bestei ezer ez esateko keinua egin zidan eta nik obeditu egin nion.